arrantzalea gaurko gure protagonista, inguru eder honetan, ez dakit zein den hitz egokia, bir sartu, berreskuratu, zer da egin nahi duzuena proiektu honetan? Bueno, guk gehiago erabiltzen du berreskuratzea. Bertoko espezia da, hemendik pasatzen da, hemendik egoten da, hemen jan egiten du. Hitza beraz da, berreskuratu. Bai, gure kasuan berreskuratu. Lehen hemen izan bazela, tarteka pasatzen da hemen arrano arrantzalean bat, ez da? Hemendik nik dakidala, betidanik pasatu egin da hemendik, bai Alemaniako txoria, bai Norvegako arrano arrantzaleak, Eskoziako arrano arrantzaleak eta abar, ez? Hemen gelditu egiten dira, hemen jan egiten dute, baina gero Afrikarantz joaten dira, edo gero udaberrian, gorantza doazenean, orduan gelditu egiten dira hemen. Orduan ez da kanpoko espezie bat, baizik eta ekosistema honetako espezia da. Beraz, proiektu honek lortu nahi duena da bertako populazio egonkor bat, ez da? Horixe da, helburua hitz horietan. Hori da helburu nagusia. Lortu berriz ere ekartzea espezie ugaltzaile gisa arrano arrantzalea. Baina gero daukagu beste helburu batzu desberdinak, nahiko importanteak. Alde batetik daukagu kontserbazio helburuak, gero daukagu heziketa helburuak, eskolekiko lana, eta gero ekoturismoa. Adibidez, espezie singular bat ekartzea ona, da beste modu bat, kanpoko jentea Urdaibaira ekartzeko. Nori noiz nola bururatzen da? Goazen arrano arrantzalea sartzera? Nola sortzen da proiektuaren lehen pausa? Nola ematen da pauso hori? Bueno, historia oso luzea da. Orain dela 7-8 urte hemendik etorri zan, hemen egon zan 12 egun edo, egon zan ale bat, arrano arrantzale bat Eskoziatik zetorrena. Arrano horrek zeraman transmisore bat. Eta baten nire lagun batek esan zian, badago Urdaibain arrano arrantzale bat, topatzen duzun. Topatu genuen, hemen Urdaibai Bir Zentreko jenteak topatu zuen, bidali zuen argazki bat Eskoziara, eta orduan hasi zan pixka bat harreman bat, ezta? Eta, joan ginen Eskoziara, han ikusi genuen zertagoen, etorri zan bertoko aditu bat, eta berak esan zuen leku aproposa zela, saiatzeko berreskurapen bat. Ez zergatik da egokia, inguru hau? Alde batetik, erreserba bat delako, guztiz babestuta dago, habitata, eta gero janari asko dagoelako, batez arrain asko, batez ere mubleak edo lasunak, ez? Orduan, hau ez da espezie oso exigentea, ez da oso... Moko fina. Ez da moko fina. Bakarri behar ditu janaria, hau da arrainak, eta gero leku batzuk kabia egiteko. Bi urtez jarraian, Eskoziako abietako 12 txita ekarri dituzte Euskal Herrira, arrano arrantzalea berreskuratzeko proiektuan. Babestutako eremu batean egin dituzte lehenengo egunak, Jakin izeneko abietan. Orain, inguru horretan ibiliko dira seguruenik, eta arama edortak. Lehenengo hegaldiak kritikoak omen dira, egan trebezia hartu arte baldar xamar ibiltzen direlako arrano gazteak, eta horregatik, une oro non dauden jakiteko irrati bidezko transmisoreak jarri dizkiete. Zarata handirik atera gabe goaz, ea aurkitzen ditugun. Batek ematen dit gutxi gora bera arrantza. Izan daiteke, han egaz dabilena guretan, Izan daiteke. Bestelan egon daiteke non baite jarrita, baita ere errekaren beste aldean ere agertu daiteke. Nola lortzen da bertakotzea? Nolakoa izaten da eta ze pauso izaten ditu bertakotze prozesuak? Eskoziatik ekarri ditugu, ona sartzen dituzue, baina gero orkestratuko da zerbait edo egingo duzue zerbait, sinestarazten diena arranoi, hau da gure etxea, hau da gure sorlekua. Gauza da etortzen direnean oso gazte etortzen direla.
eta garairik garrantzitsuena behintzat bertokotzeko edo behintzat jakiteko nola etorri diren izaten da, behin egaz egiten hasi aurreko egunak eta gero osteko egunak ingurutik mugitzen direnean, eta klaro, guk honetan kutxatan sartzen ditugunean, beraiek dabiltza ikusten, hau, baina gu egoten gara kristalaren atzean, gu ez gaituzte ikusten, gu ez gaituzte identifikatzen. Garrantzitsua da gizakia, inoiz ez ikustea. Hori da, garrantzitsuena dela ez lotzea gizakia janariarekin. Ez dut ikusten. Honek esaten du baiet. Hor da bilela, hor daudela. Urdaibai handia da eta arrano pare bat baino ez dugu aurkitu. Ea besteak non dabiltzan, Bird Centerreko behatokian saiatuko gara. Hemendik egongo dira, segunan baten bat, urten ziren orain dela hilabete bat gutxi gora beraz, kabitik. Ez dute alde egiten, ez dute ospa egiten, kabitik irten eta bere ala. Ez, lehenengo egoten dira hilabete bat gutxi gora beraz, guk jartzen diogu janaria leku batzuetan, eurek hartzen dabe janari hori, horren arrainak, eta jan egiten dabe. Apurka-apurka ari dira muskuluak gizentzen eta indarra hartzen. Bidaiatzeko prestatzen. Claro, gero behar dituzte energia, ia 15 egun jamarik bidaia egiteko. Topatuko dugu hor dugu. Begira hor dago baten bat, bai, nik uste dut, begira, ja topatzen dugun. Begira, hor dago bat, arrain bat jaten, korkoi bat jaten ari dela uste dut. Normalean egunean 2-3 arrain jaten dute, normalean. Esan duzu prestatu egin behar dutela, ezta? Lehenik egoak indartu, arrantzan ondo egiten ikasi, hori bakarrik ikasten dute. Hauek, esan dezagun umezurtzak edo direla, inork ez dira erakusten. Ez, baina naturan eurek modu innatoan arrantzu egiten dute. Normalean, eta gainera, kuriosoa da, batzutan edo gehienetan, urten arte ez dute arrantzu egiten. Eta batzutan joten dira Afrikarantz, egiten dute bidai osoa arrantzu egin gabe. Bakarrik daukaten energiarekin. Eta hagan ailegatzen dienan, orduan hasten dira arrantzu egiten. Eta hor dago koska, arrantzale txarrak direnak, segurazki hile egingo dira. Noiz sentitzen dute Urdaibai uzteko deia? Eta iritsi da ordua, ez dakit eguraldi txarra egiten duenean edo? Normalean eguraldi ona dagoenean. Eta normalean izaten da goizeko 10etan edo goizeko 11etan. Bai, ordua badakizue? Guk batzuei jarri diegu transmisore bat, eta transmisore horren bidez dakigu nun dagoen egunean, zehar. Orduan dakigu gutxi gora da noiz irtetzen den. Adibidez, orain dela 2 egun, urten zan bat, eta dakigu lo egin duela Sorian, adibidez, eta dakigu 11etan gutxi gara urten zala Urdaibaitik. Segurazki orain ja egongo da agian estretsua zeharkatzen, segurazki. Arrano arrantzaleak 3-4 egunetan zeharkatzen du Iberiar penintxula. 2 oztopo zail gainditu beharko ditu, Alborango itsasoa eta Sahara basamortua. Eta Urdaibaitik abiatu eta 10 bat egunera neguko bizilekuan da. Joan den urtean Urdaibaira ekarritako arranoak handira. Urdaibai izeneko arrano arrantzale emea, esate baterako, Senegalen kostaldean dago. GPS transmisore bati esker, 2-3 egunean behin, igorritako seinalen berri jasotzen dute, Urdaibai Bird Centerren. Puntu bakoitzak, une jakin batean Urdaibairen posizio zehatza ematen du, abiadura eta altitudea. Horri esker, ederki ezagutzen dituzte arrano honen bizi ohiturak. Izan da oso bidaiaria, geldi ez da egon da Senegalen batez ere, baina jaitsi zaigu Ginea Bisaura arte, egon da Gambian ere, eta baina bere lekurik gogokoena da justo Senegalen Dakarretik hegoaldera dagoen herritxo baten ondoan, Pontoren ondoan, eta kostaldean. Beti kostaldean Urdaibai arrano honek erabiltzen du itsasoa arrantzan egiteko. Beste batzuk egon dira Niger erreka edo Senegal erreka erabili dutenak, baina honek itsasoa gustatzen zaigu.
bai. Gerturatuko gara non lo egiten duen, non egiten duen arrantza, ikusteko hori ere ikusten delako, ez da? Mapa honetan. Hau da, Senegalgo kostaldea, Petit Côte deitzen dut zen, eta hemen dago hotelak, bat turistentzako hotelak, eta hotel batetan dago. Osea, hotelak dauka horrelako... Metaforikoa da, gutxu bera, negua pasatzera joan da, Urdaibai. Epeletan, eta hotel horrek dauka horrelako ontzientzako eta kaitxo bat izatea, sartzen dena kostan, eta egunero goizean egoten da kai honetan. Arrantzan. Eta jaten arrantzatutakoa, eta gero gauero, hotelan atzeko partean badaude olako urmael batzuk eta, baina atzeko partean daude baobab batzuk. Eta baobab horietan egiten du gaua pasatu. Eta badakigu baobab bat direla, ez mapan ikusten ditugulako, ze guk hartu genuen da turismo ere egin genuen gu. Eta gainera ikusi genuen, ze lekutan egiten zuen lo, eta nundi mugitzen zen, ez da. Da, noiz bultatuko da, Urdaibai? Ze adin du orain Urdaibaik? Orain dauka justo urte bete, urte eta piku, eta normalan egiten dutena da urte bi edo bat bertan egu pasako lekuan. Eta gero heldutasun sexuala datorkienean, hasten dira mugitzen bereien jaioterrirantza, ezta? Eta suposatzen dut bereien jaioterria bere pentsatuko dutela dela Urdaibai eta ez Eskozia. Egin duzuen lanaren emaitza horixe izatea nahi duzuen. Datorren urterako espero dugu Urdaibai, gure artean egotea Urdaibai eta bere kuadrilla guztia, beste 12 joan ziren, beste 11 joan ziren berakin dutera.